Detuzor, sortzi puntu, erregudetak alderak eta gero musinuri diru dauz. Bueno, ingo betiko lez, eta zira montak. 2008 urriaren sortzian izan dako batzarri dagokion akta onartzea. Akta banatu zen, eta honen bozeramaileen bileran egin dira zuzenketa batzuk, eta zuzenketa hori kontuan hartuta, onartuko litzateke akta hori. Besterik inok ez baduko zerretu. Orduen, onartutzat geldituko da akta hori. Bigarren puntua da etxegabetzeen aurreko protokoloa onartzeko, gizarte eta toki garapenerako zinegotzi arduradunaren proposamena. Proposamena da etxegabetzeen aurreko protokoloa onartzea testua espedientean dagoen moduan ontzat emon da. Protokolo hau gizartekintza batzordean eztabaidatutako protokolo bat da. Uste dut bitan edo gutxienez bitan edo hirutan egin dana, aportazioak egon ziren AJPNV-ren partetik baita, ahalegindu ginen aportazioetatik gehienak sartzen, eta geratu dena da gaur osoko bilkurara dakarduna. Nahiko generalista da, esan nahi dut ez dau gehiegi zehazten, beraino ez da zehazten pausuz ere egingo den, holako hori gertatuko balitz, espero dugu ezetz, baina nahi eta dago lan generalista eginda, zehaztasun barik ze uste dugu, hau kasuz kasu begiratu behar den gauza bat, inoiz gertatuko balitz gure hori zen, eta kasu bakuntzari erantzun zehatza eta konkretua eman behariako, orduen hori. 9 punto deko zen zera protokolo bat da, eta esaten da, eragileen arteko elkarlana egingo dana, informazio eta baliabide guztiak ipiniko dauz zerak udalak gertatzen danean edo gertatzen bada pertsona horien esku, eta udal batzorde berezi bat antolatzeko zera deialdi gabe egingo litzateke, zinegotzi bat izendatu horretarako bereziki, eta horangoaz apur bat 9 puntuak desgranatzen. Bai, hartzaldean. Eusko Alderdi Jeltzalean posten gara etxegabetzen inguruan batzorde batean lan egin izanaz. Eusko Alderdi Jeltzalean ekimena izan zelako protokoloa egitearen idea edo proposamena 2012ko azaroaren 28ko udalbatzan. Hori 2 urte pleno batien onsino bat egon zen, eta guk proposa gendun protokolo bat garatzea ez da. Zentzu horretan, pozik, idea edo proposamena aurra egon zen. Esan behar da bestaldetik, aurkeztutako protokoloa ez da guk nahiko genuen protokoloa. Lehen esan gendun moduen 2 urte pasa dire, eta ez dugu ikusi protokoloa garatuta dagoenik zuk esan zuen moduen, eta manifestu edo aldarrikapen politiko batetik gertua dauela ikusten dugu. Lehen apate dugun moduen ez dugu ikusten garatu dagoenik eta zehaztasun handia botatzen du faltan. Etxegabetzek horrelako egoera batien daudenien babesa behar dute neurri eta neurri konkretukin, laguntza integralekin eta soluzio zehatzekin. Esan behar du bete ere, lehen esan duten moduen aldarrikapen politiko baten antza gehiago dakola. Bilduk proposatatuko protokoloan ekimen antzu batzuk ikusten ditugu eta kaltetutakoaren benetako egoera ez dutelako lehuntzen edo hobetzen. Ikusten dugu asmo eta ekimen asko daudela, baina mami gutxikoa batzuk. Beraz, lehen esan duten moduen eta labur biltzeko pozik gaude, hau guk komenta edo mahai gainien planteatu gendun proposamen hau aurra eraman zelako, aintzat hartun zelako, eta baina uste dugu gehiago garatu daitekela eta horretarako beti egon gara prest eta gure laguntzarekin kontatu lekela. Nahi badugu
zuk esan zumo zehaztasun gehiago emon protokolari. Orduan, beraz, gure botoa baietz kritikoa izango da. Nik argitzearen eta, argitu baino lehen lagun dupe eskerrak emai naiz. Baina zu, orain zuzen izan zara gure batzordean egon zarena hau defendatzen eta bakarrik argitzearen ez dakit ekimena zuen edo norena izan dan eta horre jabetzea molako gauza batetaz ez dakite beste barik, baina bai esan bilduk segitu baduzue gai honen interesa daukazuen jarraitu baduzue zer gertatu den udaletxe desberdinetan bilduk gehienetan aurkeztu da protokolo bat, guezkinen gehien gitxiago izango. Eta esan dute, generalista eta horako orokorra dela, gero kasuz kasu begiratu behar dalako zer gertatzen den eta zer erantzun emon, baina bai konpromiso bat dago honetan eta da udalak egingo dauela bitartekari lanak eta egingo dauela behar dauen jentearen esku behar dauena. Orduan, nik ez dut uste. Proposamen honen aldekoak hau bat ez onartzen da. Hirugarrena, Kultur Zinegotzia Anderearen proposamena Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza, Unibertsitate eta Ikerketa Sailari Santa Luziako eskolak instalazioak erabiltzeko lagatze eskaera egiteko, gizarte etxe bat bertan jartzeko. Proposamena da Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza, Unibertsitate eta Ikerketa Sailari Santa Luziako eskola instalazioen erabiltzeko lagatze eskaera egitea, instalazio horietan gizarte etxe bat jartzeko, eranzten den proiektuan azaltzen den moduen. Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza, Unibertsitate eta Ikerketa Sailari erabiltzeko lagatze eskaeraren gaineko ebazpen honen berri emotea. Badakigu moduen, Santa Luziko eskolak naiz eta eraikine herrizena izen, erabilerie hezkuntzaldeko eta horretarako eskatzen dugu. Gure helburue bai bada desafekzioa eskatzie, baina jogu galdetu duen deitzute eta hori, eta esan duzkuen oingoz ez duzkuela desafekziorik engo. Orduene gure eskariz horregaitzi da erabilera lagapen bate eskatzie. Dekogu hor proiektu bat bertako auzotarrek Lurgorreko auzokoak egin jedekiena bertan gizartetxe bat eitzeko eta, eskariz horretarako hitzen dugu. Batzordetik pasaren duen, komentatu den duzen gora beraketa eta gu ados bai, guztiz ados. Proposamen honen aldekoak hau bat ez onartzen. Zergak arautzen dituzten ordenantza fiskalen aldaketaren behin-behineko onespena, zerbitzu publikoak eskaini eta jarduera administratiboak gurutzeagatiko tasak arautzen dituen ordenantza fiskalen aldaketaren behin-behineko onespena, eta beste tasa dauzenak 6. puntuan udal jabari publikoaren erabilera pribatiboagatik edo aprobetxamendu bereziagatik ordaindu beharreko tasak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren behin-behineko onespena dela. 4, 5 eta 6 puntuak prozeduraren aldetik behin-behinean onartuko lirateke eta argitaratu 30 egunean tabloian eta aldizkari ofizialean alegazioetarako. Hori da prozedura. Inok ez zer esateko behar du. Lau, 5 eta 6 puntuen proposamena alde dauzenak hau bat ez onartzen da.
azaroaren 25 emakumeen ganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna adierazpen instituzionala. Azaroaren 25 emakumeen ganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna da. Hori dela eta, Gernika-Lumoko udalak bere gaitzespen irmoa erakusten du indarkeria sexistako agerpen mota guztien aurrean. Izan ere, emakumeen eta gizonen arteko desberdintasunen emaitza da. Eraso eta portaera sexistak ez dira indibidu batzuen jarrera isolatuak, espada mundu osoan indarrean dagoen sistema baten parte. Sistema horren bitartez, emakumeen indarkeria ahalbidetzen da, haurtzarotik hasi eta euren bizitza osoan zehar. Hainbat neurritako jarduera oldakor eta matxistak dira, baina denek egiten diete eraso, zuzenean edo zeharka, emakumeen osotasunari, askatasunari eta gaitasunari. Zoritzarrez, oraindik ere, emakumeen aurkako erasoak baimentzen eta legitimatzen dituzten jarrera eta portaera ugari antzematen dira gizartean. Esate baterako, erasoa jasan dituzten neskek eta emakumeek jarritako salaketen egiazkotasuna zalantzan jartzea. Botere espazioetatik indarkeria utxaldu eta justifikatu nahian eta gaiari garrantzia kendu nahian egiten diren adierazpen publikoak. Edo komunikabide batzuek indarkeriari ematen dioten tratamendu azaleko eta sentsazionalista besteak beste. Erakunde publikoek gure jardueraren erdigunean jarri behar dugu indarkeria sexista mota oro errotik suntsitzeko alegina. Horretarako, beharrezkoa da programa egonkor eta jarraituak garatzea. Indarkeriari gabeko gizartea lortu ahal izateko. Era berean, programa horiek baliabide ekonomiko eta pertsonalez hornitu behar dira. En nuestro compromiso activo de erradicar la violencia en todas sus formas, apostamos firmemente porque se trabaje desde la prevención de la violencia sexista con las y los jóvenes de nuestro municipio, ya que la incidencia de la violencia machista en esta población es una realidad que nos preocupa. Por ello, un año más, seguimos trabajando con la gente joven en el marco del programa Beldur Barik. Es aquí donde las instituciones públicas tenemos el deber de desarrollar y reforzar las políticas públicas de igualdad, lideradas desde las áreas de igualdad, procurando sumar fuerzas con políticas estratégicas. También desde las áreas de educación y juventud, en el marco del programa de prevención de la violencia sexista. Beldur Barik, con el objetivo final de desarrollar políticas que, desde todos los ámbitos, faciliten el empoderamiento de las jóvenes y fomenten su capacidad de respuesta ante situaciones de desigualdad y violencia. Dichas políticas deben fomentar, igualmente, un trabajo y reflexión con los chicos, sobre todo su protagonismo y la responsabilidad de ellos en la violencia machista, sus dificultades para identificar qué es una agresión y qué no, su participación activa en las mismas o su papel como espectadores pasivos ante una agresión. Beldur Barik estrategia hauetan egingo den lanari esker, indarkeria ondartzen duten, indarkeria justifikatzen duten, edo erasoak eta emakumeenganako jarrera diskriminatzaileak utxaltzen dituzten diskurtsoak onartuko ez dituen eta naturaltzat hartuko ez dituen gizartea eratzen joango da. Hori guztia dela eta, Gernika-Lumoko udalak konpromisoa hartu du. Batetik, Beldur Barik programaren edukiak garatzeko, gazteak indarkeria matxistaren gainean sentsibilizatu eta hura prebenitzeko moduak lantzeko tresna gisa. Eta bestetik, bere eskumenen, esparruan eta indarreko legeria aplikatuz, berdintasunaren aldeko eta indarkeria matxistaren aurkako udal politika aktibo, integral eta koordinatua garatzeko. Eta era berean, herritarrei gonbit egiten die konpromiso pertsonalak eta kolektiboak hartzeko. Emakumeen eta gizonezkoen arteko berdintasunaren alde. Baita edozein indarkeria edo diskriminazio sexista matxista gaitzesteko ere. Azkenik, gonbit egiten dizue bereziki neska mutil gazteei azaroaren 25ean emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna dela eta izango diren ekitaldietan era aktiboan parte hartzera.
Zortzigarren puntua Gernika Lumoko emakumeen eta gizonen berdintasunerako 3. udal plana. Proposamena da osoko bilkura honetan aurkezten den Gernika Lumoko emakumeen eta gizonen berdintasunerako 3. udal plana onartzea. Bueno, nik uste dut ondo josita dagoela aurreko puntua gaz orain 3. plan hau aurkeztea. 2014-2018 urtetarako izango den plana eta berdintasuneko plana garatzeko eta aurrera eramateko plan tresna bat. Eta hau emakunde jarritako lan ildoa jarraituz egiten den plangintza bat. Enoa dana irakurtzera logikoki luzea da eta mamitsua badauka eduki asko dauka, baina igual historia pixka bat egiteko balio leuke. Guk emakumeentzako udal zerbitzu horrela ditzen zen garai hartan 2000 urtean jarri gendun martxan, eta ja 2001-an, 2001-2004 eperako izango zen ekintza positibarako udal plana garatu genuen. Programa desberdinak jarri ziren martxan orduan, familia gurasoen taldea, zantxaien taldea, topaketak eta formatkuntza egiten zen, emakumeen aurreko indarkeriaren prebentzioa aurreikusten zen orduan, eta arretarako, kasu ematen ziren kasuetan, arretarako protokolo bat egin zen Gernikako eragile desberdinekin. Eta, aholkularitza psikologikoa be orduan jarri zen martxan. Uste hau puntu importante badala, jente piloak erabiltzen dauen zer bata. Hortik aurrera, 2007an pasatu zen emakumeentzako udal zerbitzua, berdintasunerako udal zerbitzua izatera pasatu zen, eta hemen 2. plana egin gendun, 2008-2011 urteetarako. Eta, hor barruan be, hainbat programa egin ziren eta parte hartu zuten. Hainbat eragileek eta diputazioak eta bar. Hortik aurrera, heldu gara gaurko egunera eta 2008-2018-erako plana, 3. plana egitera gatoz, hau dakargu onartzeko. 6 fasetan egingo da plan bata, baditu barnean hainbat kudeatzeko hainbat plan eta gauza, udal barneko koordinazioari garrantzia handia ematen zaio, ez bakarrik teknikariekin, politikoekin baita egiten diren zenbait gauza, sail bakoitzeko arduradunekin baita, eta gero indar handia hartu dau baita herri mailako koordinazioak. Bai hor mankomunidadearekin, badaukagu harreman estua, zerbitzu sozialetako mankomunidadearekin, ertzaintzako zail bat dauka horretarako eta protokoloaren barne dauzenak epaitegian baita. Gero hezkuntzako zentro guztiekin egiten da lan, emakumeen elkarteekin eta abar. Beste barik, dira zein neurri eta zein neurri hauek badituzte 8 programa barruan. Orduan, luze izango litzateke hau aipatzea eta badakit irakurri duzuela, eta zuen onarpen irako darago. Proposamen honen aldekoak hau batez onartzen da. Hiru mozio dauz, bi EAJ-PNV udal taldeak aurkeztutako bi, bata 5. edukiontziaren ezarpenari buruz, bigarrena 2012ko abenduko paga estrari buruz, eta EH Bildu sopuertan eskola publiko eskubidearen aldeko mozioa. Eztabaidatu ahal izateko betiko moduen bozketa egin behar da. Orduen, eztabaida honen aldekoak hau batez. Hasiko gara. EAJ-PNV udal taldeak hurrengo mozioa aurkezten du bere eztabaidarako eta onespen osorako.
zioa. Zaborraren kudeaketarako Europako zuzentarauei jarraiki eta sortzen ditugun zaborrei ahalik eta probetxurik gehien ateratzeko uste dugu urratsak eman behar direla biozaborrak sailkatuta biltzearen alde konpostetarako edo digestio anaerobirako erabilak izan daitezen. Joan den 2014ko urriaren 20an, Bizkaiko Batzar Nagusiek EH Bildu taldeak proposatuta aurauko urrengo proposamena onartu zuten. Bizkaiko Batzar Nagusiek Bizkaiko Foru Aldundire eskatzen diote hondakin organikoei dagokionez, sukaldatutako organikoa konposatzekatean, bilketa gehi konpostegietako tratamenduan zein ondorengo erabilpenean sartzeko azterketa egin dezala 2015 urtean Batzar Nagusietan aurkezteko. Bizkaiko Batzar Nagusiek Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen diote hondakin organikoen bilketa eta tratamentuari begira Bizkaiko herri ezberdinetan organikoaren bilketa handitzeko eta konposatzeko garatu daitezen esperientzia pilotu berriak lagundu, sustatu eta bultzatu ditzala. Bizkaiko Foru Batzar Nagusiek Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen diote 5. edukiontza herri handietara gehiago zabaltzeko zein orokorrean erabileraren handitzea sustatzeko baliabideak indartu ditzala. Bizkaiko Batzar Nagusiek Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen diote landa inguruetan zein famili bakarreko auzunetan autokonpostatzea sustatzeko eta bultzatzeko baliabide gehiago eskain ditzala. Hauze izan zen, onartu zen proposamena Batzar Nagusietan. Ez arauko proposamena kontuan harturik, Gernika-Lumoko udalaren egoera beraren 3. atalean adierazten dena da 5. edukiontziaren presentzia gure aldean ezartzea helburua da. Zalantzari gabe, hondar organikoko gaikako bilketak bere konpostarako sortuko lituzkeen ingurumen onurez gain, kontuan izan behar dugu hondar honen tratamendu gaitik sortzen den kostua masan jasotako hondarraren tratamenduko kostua baino 20 euro merkeagoa dela. Arestikoa kontuan hartuta, EAJ-PNVk honako mozioa proposatzen nahi du, aurkeztuta eta onartu izan dadin. Gernika-Lumoko hondar organikoen bilketa gauzatzeko 5. edukiontziaren ezarpenaren bidez beharrezko diren esapideak hastea. Bueno, ya sabemos que este tema no es nuevo. Ya en mayo del 2012 presentamos en este pleno una moción para la implantación del 5.º contenedor, concretamente para solicitar a Diputación las subvenciones para la implantación de este sistema de recogida selectiva del residuo orgánico, y en ese momento pues, se acordó trabajar el tema en la Comisión de Medio Ambiente y quedó encima de la mesa. Posteriormente algo se ha trabajado, pero lo último que ha habido en este sentido fueron unas charlas que se celebraron en junio del 2013, y cuando en febrero de este año volvimos a preguntar sobre este tema, porque había quedado pendiente después de hacer aquellas charlas que se tenía que realizar unas encuestas, pues se contestó que todavía no teníais claro la posible implantación del 5.º contenedor y qué hacer con este tema. La legislatura está acabando, lo mismo que Bego antes ha comentado, cuál es la postura vuestra en otros municipios en relación a los desahucios. Aquí está clara porque a propuesta de Bildu se ha aprobado en Juntas Generales esta moción, se está acabando la legislatura y lo que proponemos es que se empiecen a dar los pasos para la implantación del 5.º contenedor. Somos conocedores de que se está elaborando el pliego de recogida, o sea, de basuras. Lo único que planteamos es que se apruebe esta moción para que se den esos pasos. Y el paso será, lógicamente, que se incluya en ese pliego. Pero desde luego no podemos esperar más. Desde mayo del 12 estamos esperando, estamos en noviembre del 14 y si no damos un paso, pues el año que viene, cuando salga otra vez el decreto de subvenciones de Diputación, perderemos la ocasión de pedir la subvención y seguiremos en Gernika sin hacer esta recogida. Cosa que entiendo que no es posible. Ya pusimos en verano en marcha el contenedor blanco, pues creo que es el único que nos falta, el de la recogida orgánica, y tiempo hemos tenido para pensar. O sea que
esperamos que se apruebe la moción para poder recoger y tener el comportamiento en materia de residuos más ambiental posible. Badakit lehen bozeramaile batzordean eskatu indala mozio hau mahai gainean itxi eta eztabaida hurrengo baterako atzeratzea. Asuntoa da, nik maiatzeko osoko bilkuran bai esan zuen enpleguak egiten gabizela teknikarizek eta prestatu zenien zuekaz eztabaidatzeko aukera izango genduela eta danon artien adostu materia organikoa zelan bilduko dugun. Duda barik, materia organikoa bildu egingo dugu hurrengo maiatzetik aurrera aprobatuko direzen enpleguetan materia organikoa biltzeko zera bat egongo dalako, atal bat egongo dalako. Lehenko pleno batean zuen ekimenez kontenedore zuria ipini badugu, zuen ekimenez berdintasun plana edo idatzi badugu, zuen ekimenez ez da etorriko bosgarren kontenedora. Berriro nahu ataka berdinean, baietz esaten badugu, el PNV trae el quinto contenedor, ez esaten badugu, Bildu se opone al reciclaje. Ez dakit, mozioaren zioan bebai, EH Bildu Juntero taldeak proposatutakoa ekartzen dozuen, gogoratzeko gure taldeak zer dinoen, hau beste lekuetan gertatu den moduan, guda politiko baten sartzeko Bildu zer dion, beste zer dion. Nik uste dut, geure aldetik esan dagoa nahiko argi dauela, hurrengo maiatzi enplegu barrizek sartuko diren edo kontratu barrizek sartuko da indarrian, kontratu horretan jasota egongo da materia organikoaren bilketa, materia organiko hori zelan bilduko dan danon artean erabakiko dugu komisioak egingo direlako pleguek zehosar idatzita deko zenien eroango dugu zelako plegu horrek batzordetara. Eta orduan nik zuen mozioari barriro dinotzuet, ez dutzat zentzurik ikusten momentu honetan, eta barriro eskatzen dutzuegu hau itxi eta komisioan tratatzeko. Esan dozun bezala, orain teknikariek dauz pleguak eitzen, lantzen. Baina, eztabaida hori, ez dakit zenbat denbora eduki dugu, eztabaidatzeko ia zelakoa izango dan bilketa hori. Eta hori erabakita gero, baina eske eduki dugu 2 urte eta piku. Osea, ondino ez dugu ezebez erabaki horretaz. Osea, ez dekola zentsuri esan dugu mozioa dino, hasteko, osea, esapideak hastea, ez datorren hilabetean sartzea, eta gainera nik esan dute, udan ipini dugula, ez gure proposamena izan dalako, ze hori, osea, ni ez nartzartuko hori, eztabaida horretan. Osea, asuntoa da, berriro behar badugu, ez dakit zenbat denbora, eztabaidatzeko zelan izango dan bilketa, bueno, zuek pentsetan baduzu aldogula pasatu beste urte bat zaborra, organikoa batu barik, bueno. Ez, baina nik benetan dinotzut ez dugula urte bete pasako. Hurrengo kontratua maiatzen indarrean egon behar da. Dekon kuantia ekonomikoa gaitik, hilabete batzuk egon beharko da Europan edo ez dakit non publikatuta. Orduan urtea amaierarako plegu horrek prestatuta egon behar. Prestatuta egoteko urtea amaierarako, hurrengo hilean, azaroa erdikaldean edo abendu hasieran batzordeak egin beharko dugu, eta hortxe erabakiko dugu. Dinotzut mozio honen alde edo kontra boskatzea, pentsatot motz geratzen dela. Ematen dugu mozioen eraginez mugitzen gabizela eta ez gabiz mozioen martxan mugitzen. Pero, praktikan ipinita bebai, jakin beharko dugu, eta hori da zuekaz eztabaidatu gure duguna, eta teknikarin laguntzaz eztabaidatu gure duguna, ia zema kontenedore ipintzen dugu zen, edo ze egiten dugun, hori da eztabaidatuko duguna, orduan mozionek noretzako ez dugu zentzurik behitxu zornotzak zema kontenedore ipini da bezan, eta zema batzen, eta bien, hori
aztertu beharko da. Eta desde luego, diru laguntza egon edo ez egon, pleguetan agertuko da materia organikoaren bilketa. Ez dago zerikusirik, kontenedore batzuk doainik aterako dizen, edo urtebeteko poltsak doainik aterako dizen, erabaki zen bizitza autograko dela. Baina mozioaren, ez dakit, mozioa bakarrik eskatzen dugu hasteko. Eta hori da pleguan sartzeko. Ez zenbat kontenedore eta zenbat ez. Hauzez onartzea ematen dugu ez duzuela gure. Zuen deklarazioak niretzat kontraesan abeko. Osea, bai ingo dugu, baina ez dugu onartuko. Ba, bale. Ba, ingo duzue, ederto. Ingo baduzue, ederto. Nik kontraesanik, basta izan betxute, ezan da, pliego egitzen daruia denporatxue, ze badakizue akabuko prorroga, enpresa horreli egitzen denari, itxasune eta zaborran bilketa egitzen denari, akabuko prorrogan jakon amaitzien, uste dut. Eta amaitzen amaitzu egitzen da, pliego tekniko, minerue eta parejadorek eta padauz pliego egitzen. Da hor, berbainde dago, zelan, hor barruen kontuen ukitzeko, baina, klaro, enbidabe bai, zenbat imini, beste esperientzi batzuk ukusitxe, eta zenbat bitiren, edo berrota marbidire zorrontzaren minien moduen da gero irugez nikoa da, igual, iruguen biko dire, hori esan zu argi gulik zelan kontuen badoen, da martxan dauen, eta berbainde dauen teknikoetaz. Eta zelan onartuten dala, baina, eurek guzko dabe, nun kokatu eta ze zenbatu. Busketara pasako gara guen, mozio honen aldekoak. Kontrakoak. Bigarren mozioa. EAJPLU udal taldeak hurrengo mozioa aurkezten du bere eztabaidarako eta onespen osorako. Zio. Uztailaren 11ko 20/2012 errege dekretu legearen 2. artikuluak aurrekontuzko egonkortasuna bermatzeko neurrietakoa eta lehiaren sustapenekoa bere lehenengo atalean 2012ko abenduko bai aparteko ordainsaria, bai berariazko osagarriko edo baliokideetako ordainketa gehigarri kentzeaz gain, bere 4. atalean seinaletzera dator. Aparteko ordainsariaren kentzetik eta berariazko osagarriaren ordainketa gehigarrietatik ondorioztatutako kantitateak edo artikulu honekin adostu dauden ordainketa gehigarri baliokideak pentsio planetarako ekarpenak egiteko etorkizuneko atiketetan edo talde erretiro estaldura sartzen duten aseguru kontratuetara zuzenduko dira. 2/2012 lege organikoan ezarritako kontutan harturik. Aurrekontuzko egonkortasunekoa eta jasangarritasun finantzariokoa eta aurrekontuen legeetan zehazten den irizmenarekin. 2012ko apirilaren 21ko sententzian lehen sailaren areto sozialean zeharreko auzitegi gorena hurrengo hau seinalatzera etorri zen. Aparteko ordainsariak atzeratutako soldataren adierazpena dira. Egunero sortzen dira, naiz eta bere muga eguna urteko hilabete zehaztuetan gertatu eta bere zenbatekoa langileak erregulartasunez nabaritutako soldatara horritu behar da. Itxaropen hutsak izan gabe. Langileek eskatzaileek bere hautamaterako eskubidea dute eta. Eskubide hau gaurko kasuan ase behar dealarik aipaturiko ordainketa sortu duen langile bakoitzari errege dekretu legeak 2.4 artikuluan ezarritako helburuarekin. Erakunde desberdinak, arian artean Bizkaiko Foru Aldundia, 2012ko aparteko ordainsaria datorren abenduan ordaintzera duaz. Urriaren 8an, ospatutako bilkuran, Ogasun Zinegotziak urte honetan diruko ondo geundela esan zuen. Hori horrela dela eta Gernika Lumoko udalak arauzurik ez duela izan behar, bere langilei aparteko ordainsaria ordaintzeko pentsatzera eramaten gaitu. Aurreko guztia ikusita, hurrengo mozioa eztabaidatzeko eta onespenerako proposatzen da.
2012ko abenduko aparteko ordainsarien ordainketa langile bakoitzari izaera individualeaz onartzea. Bere garaian aipaturiko ordainketa sortu zuela kontutan hartuta. Badakigu bozeramaileen batzarren eduki zuenean, lehenengo mozioa kontutan hartuta eta berdina esan duzuela mahai gainean iztea. Gu pentsatzen dugu horrelakorik ez dela egin behar, zu badakizu batzarria guztietan azkenengoetan behintzat sindikatuek aldarrikatzen daben gauza bat dela pagastrarena. Batzutan esan da, idazkariak txostenak egin behar duela, legez ordaintzeko edo legepean behintzat ordaintzeko modan izan daitean. Eta, sindikatu biak, udalaen dauzan sindikatu biak aldarrikatu dute behin baino gehiagotan. Orduan, guk ez dugu pentsatzen gai hau mahai gainean geratu beharko litzatekelik. Gainera, ez bakarrik Bizkaiko Foru Aldundia gaur, azkenean herrietietan, telebistan eta bebai esan dute, Eusko Jaurlaritzak, 125 ordaintzeko hori, langilei 125 ordaintzeko ordainduko dagoela, esan da. Orduan, pentsatzen dugu hau, bai ala bai, gaur boskatu behar dalan gauza badela. Ez dugu uste, negoziazio maila eron behar den gauza badani, ze baten edo bestean danatan bego aldarrikatu dabe, eta eskatu dabe. Orduan, ez dut uste sindikatuak ez eskorik erango da benik. Orduan, gu pentsatzen dugu gaur, behintzat hemen, denon artean erabaki behar dugun gauza badela. Ondo zan duzu sindikatuek aldarrikatzen daben gauza bat, eta guk aldarrikatzen dugun gauza bat. Eta zukana, ondo dakizu, bai pleno honetan hainbatetan gure konpromisoa adierazi dugulako, eta negoziazio mailan baita konpromisoa mai gainean ipini dugulako behin eta berriro, hori hala dela. Beraz, sindikatuen aldarrikapena ez da, geuri ebe bada. Baina, niri egia esan parrafo batek atentzioa ditu dozte, zuen parrafo batek. Erakunde desberdinak gain artean Bizkaiko Foru Aldundiak 2012ko aparteko ordaintzarira abenduan ordaintzea da. Hori bai, hori neuken zuen eta gainera sinatutako akordioa badaukan. Baina hori izango da baldin eta Espainiako gobernuak baimentzen badau. Espainiako gobernuak esan dauena da Eusko Jaurlaritza egitera doana. Baimenduko dauela, datorren urtien 25% ordaintzea pagorren 25%, eta baldin eta erakundea, bai udara zein ez dakin hor, kondizio ekonomikoetan baldin badago. Hori da, momentu honetan legeak dinoena. Eta hau horrela da. Gero parrafo horretan, esaten duzu, urriaren 8an ospetutako bilkuran, ogasun zinegotziak urte honetan diruz ondo gaudela eta horri lotzen diozue paga ordaintzaren posibilitatea. Nik uste dut ez jankitasunetik ari zaretela hau esaten. Batetik nik ez dut uste Iñakik pleno horretan hori holan esan zuen, udaletze hau diru gehiagoarekin edo gitziagoarekin aurrekontuan neko ondo ibili gara beti zer urteak zarratzen. Ez dut uste, berak esango da hori baino beto, baina ez dut uste hortik joango zenik. Eta hau erabiltzea argumentatzeko paga ordaintzeko dirua badaukagula, paga ordaintzeko dirua zuen jakin behar duzuen aparte dagoela. Ze paga horrek izenak eta deitura ditu, langile bakoitzaren izen eta deitura. Eta hori erlazionatuta dago aurrekontuarekin, baina ez aurrekontuak diru gehiago dutxego dagoela. Zer bada, multzo bat, pago hori dago multzo batean itxaroten. Aukera itxaroten ordaindu ahal izate. Horregatik, nik argumentazio hau erabiltzea egia esan arraro egiten zen.
Baina nik esan diot, Luisi eskatu dio mai gainean izteko, eta gainera aurreratzen dizu kontra botako dotzagule, maiak esan daulen, ez esan ezkero, esan dio guliri, ez duzue gure. Hori da zuen konklusioa. Osa, nik ez dakit, konpromisoa zelan adierazi behar den, ahoz, idatziz, aktatan dago, beraz gure borondatea argi dau. Espadegin orain arte izan da ezin izan dogulako. Hori ala da. Hori alde batetik. Baina batez be, kontra boskatzearen arrazoia da forma kontu. Eta zuk esan duzuan, berdin dala negoziazio maila eraman ala ez. Negoziazio mailan daude langileen ordezkariak. Eta nik ez dut uste guk ganetik pasatu behar dugunik, inoren ganetik eta zeraren udaletzak dituen egituren ganetik. Negoziazio maila irekita daukagu, negoziazio maila laster dituko da, ze gainera badaukaguan, aparte de hau proposamena ordaintzarena, beste proposamen bape egiteko, ea, zer moldutan berreskuratu aldaren langile galdutako erosa almena, hori badaukago bebai, aurreikusita, baina horregatik gure dugu lehen da bizi, negoziazio maila eraman, eta gero, plenora ekarri, eta denok, seguru, aho batez, onartu. Baina, guk kontra boskatuko dugu, eta nibe burik esan dagoen talka horretan dago. Ez ezaten badugu, estamos en kontra esango duzu, eta hori erabiliko duzuen, eta argi geratu dela hori horrela ez dela. Beste batzuk direla arrazoiak eta da forma kontu eta respetu kontu. Nik negoziazio mailan esan dodanean, nik koletira jarri dut. Esan dut, nik uste dut sindikatuak alde egongo direla ordainsaria ordaintzerako. Ez saltoka nabilelako prozedura hori, alde batetik. Eta Bizkaiko Foru Aldundiak hau ordaintzera badua 2015ko aurrekontuak ja egiten da bizelako. Ez dut usten hemen orain dino horren berri daukagun ipez. Orduan, bueno, sin más. Con ello se cree el chico Targui. Quiero dejar bien clarito que aquí no se gobierna a golpe de emoción. Arneko gaize argi geratu da, eta gaude bai. El quinto contenedor, a golpe de emoción no se gobierna a golpe de emoción y de cara a la galería. Ya ha dicho el responsable que se ha contemplado y los técnicos están valorando poner 50 o poner 2 o poner 22. Y el tema de la paga extra, los casi 330.000 euros, anda por ahí aproximadamente, eso se ha hecho por activa y por pasiva, que está ahí, y ha dejado bien claro Begoña en qué situación están reservados para, cuando la ley permita, pagar a los trabajadores. A golpe de emoción, no. ¿Por qué? Porque tanto un caso como el otro están encauzados. Mozin honen aldekoak, kontrakoak, Bilduk aurkeztutako sopuertan eskola publiko eskubidearen aldeko mozinoa. 2011 geroztik gurasoak eta sopuertako udalak Labaluga eskolan lehen hezkuntzako etapa sare publikoan ezartzeko eskatzen ari dira hizkuntza, politika eta kultura sailari. Urte hauetan asko izan dira bilerak eta eztabaidak soluzio bat bilatzeko asmoarekin eta bide honetan sopuertako udalaren babesa izan dute elkarlanean arituz. 2014-2015 ikasturterako ikasleen izen ematea ireki zenean, guraso batzuek Labaluga aukeratu eta bertan eman zuten beren semea alaben izena. Lehen hezkuntza egiteko eta eskari hori aintzat har zezala eskatu zioten hizkuntza politika eta kultura sailari. Sopuertan, Labaluga eskolan espazioa dago, egokituta dago, Eusko Jaurlaritzak eta udaletxeak inbertsio handia egin zuen bere garaian eraikuntza honetan. Kontuan izan behar da, bertan dagoela haur hezkuntza kokatuta eta beharrezkoak diren baliabideak dituela lehen hezkuntzako eskaintza egiteko.
Hilabeteak pasa dira eta hezkuntza sailak ez du soluziorik eman. Ez du ziurtatu lehen hezkuntzako eskaintza publikoa Labaluga eskolan, Sopuertako herrian. Eskari honen aurrean, Bizkaiko gotzategiak oztopoak oztopoen gainean ipintzen jarraitzen du eta praktikan soluzioa adostea eta ematea eragozten ari da hainbat familiak duten eskubidea ukatuz. Egoeraren larritasuna bultzatuta, bi guraso eta Sopuertako alkateak goze greba hasi zuten, eta soilik Eusko Jaurlaritzatik harremanak hasteko konpromesua lortu dutenean amaitu dute goze greba. Sopuertak hauze eskatzen du, eskola publikoan eskolatzeko eskubidea gauzatzea, horixe besterik ez. Horretatik guztiagatik, honako mozioa aurkezten dugu. Eusko Jaurlaritzari hauze eskatzen zaio, Sopuertan lehen hezkuntza publikoan eskolaratzeko eskubidea berma dezala. Ikasturte honetarako eta behin-behineko egoeran, Labaluga eskolan ireki dezala sailako Mimetiz eskolako gela desplazatu bat eskari egin duten ikasleentzat, eta hurrengo hilabeteetan alde guztien arteko adostasuna bilatu dezala. Sopuertan dagoen gabeziari behin betiko irtenbidea emateko, eta Bizkaiko gotzaitegiari hauze eskatzen zaio. Errespeta ditzala eskola publikoaren autua egin duten familien erabakia, eta trabarik ez dezala jarri hori gauzatu ahal izateko. Bueno, mozio honen inguruan, albistea horregon da egunkarietan, eta eztabaida be bai. Eskola publikoa dela eta guraso batzuk, 7 ikasle, egon direla hor, implikatuta. Egon direz guraso elkarte 2, eta euren artean be adostasunik ez da egon. Eskola hortako guraso elkarte batek, eskatze ban be bai bermatzea euren semea labantzat, holako egoera lasaia be bai klaseak emoteko, eta ez da beuki. Orduan, badagoz batzuk ez da guzena ados 7 horrek, edo 7 horren gurasoak eta ibilitako ekimenetan, eta badago beste alde batetik, beste guraso elkarte bat, eskola bardinekoak, horretan ibili direnak, eskola publikoa ezartzeko. Baina hemen ez da esaten egi osoa, guk egunkarietara jo dugu, eta departamentuari be entzun bilako. Zer eskaini dauen, zer ez dauen eskaini, eta zelan dagoen egoera. Hemen eskatzen dana, azkenean eskatzen da, hemen eskola publikoan arau batzu dagoz eta jokabide batzu, eta dago tresna bat, hemen eskualdean be emon da prozesu hori, emon zan, noin dala urte asko. Baina badago eskola mapa, eta eskola mapa diseinatzen danean eskualde baterako, hor hartzen dira erabakiak, eta erabakiak hartzen dira departamentuak eta implikatuen artean. Beraz, gaur egun dagoen eskola mapa, zonalde horretan, da lehen hezkuntzako lehenengo maila egiteko eskola publikoan zailara desplazatu behar direla. Baina hemen eskatzen da, Labaluga eskolan ireki dezala zailako Mimetiz eskolako gela desplazatu bat. Hau bada irtenbide bat, gela desplazatu bat egotea zuzendaritza eta zuzenean kudeatuta zailatik, baina hor. Baina hemen esaten dena da Labaluga eskolan. Baina Labaluga eskolan hori ez hartzeko orain arazo legala dagoz, eta hori ez da aipatzen hemen. Esaten da, salto egin, arazo legalen gainetik joan, eta ezarri hor. Departamentu ez ere egin dauen, eskaini egin txie, eta hori hor agertzen da. En un acto de actuación transitoria, gela bat desplazatuak, ez da ginek, entzuten da non, gela desplazatu bat egotea, baina ez Labalugan, alboan, zailan bertan, udaletxeak ipinitako lokaletan. Eta nego egin dira, guraso hauek hori egitera. Eta departamentuak hori eskaini dugu, mozio honetan ez da hori agertzen. Eta beste batetik,
hemen arau batzu dagoz jokatzeko. Eta arauen artean da kontsensua bilatu behar. Eta batez be, hezkuntza arloko gaietan, implikatuen artean. Departamentua horretan dabil, baina badagoz, hori indar neurrizek hartute, bai Zailako alkatearen aldetik eta 7 famili horien aldetik, ez da? Eta nik ez daki ze puntu daino, hori komentatu dut, baina ez dut euki gogorik komentatzeko ezer, ze uste dugu, ez dakit, zu, Jose Mari esan duzu, hemen ez duzuela gobernatzen a golpe de moción. Baina guk ez duguna guretzat beste batzuentza gure dugu. Oda, mozino baten bitartez gobernatu egingo dugu hor dauzen arazoak. Gure zereginen artean dago. Gure zereginen artean, eta mozino baten bitartez guk esango dugu zer dan honena, hezkuntza komunitate osorako gurasoa barne zeran soportan dagoen komunitateari zer komeniakon? Ez dugu ikusten hemen, ez baduzue gobernatzen a golpe de mociones, kontrasan bat handia dago. Orduan, gure botoa ez ezkoa izango da. Eta postu bat, uste dugu konponduko direla, ez gaitu behar, konponduko dira euren artean, ze arazoa hor dago, eta pausuak emongo da bez, egokienak egoera